Euskara pixka kudeatzen hasteko hasi ginen gehien bat, kooperatiba bertatikan jende batek esatezula, hasi behar genuela euskara bermatzen, ez? Kooperatiba bai da euskalduna, oinarrian, baina gero ez geneukan sistematizatuta, eta orduan etzekin jendiekin haste ginen, nian lanian eta hola, beti jute genuen edo gaztelera edo beti inglesera. Eta hola gauza guztitan, bai komunikazioan edo dokumentazioetan. Eta orduan, esan genuen hasi behar genuela, bintzat, pixka sistematizatzen, eta hola, konturatu geha gauza batzu nahi gabe ere edo gehiagi pentsatu gabe indagen euskala, baina beste gauza asko analizi hortan konturatu geha, iteko dazkaula, ez? Eta, jendiak ere egia esan predisposizioa ondila jarri du, oso ondo ikusten du, eta, hortxe gaude, ez? Pixkanaka, ibilbidea ondala gutxi hasi genuen, eta, aurrera jarraitzeko bezala. Gu fundazio bat gara eta ematen dugun lan aukerak eta beste garapen pertsonalaren aukerak ezintasun intelektuala dakoien jendintzako. Eta orduan guretzako konpromisoa zen baldin bagauze euren bizikalidadea hobetzen, euren hizkuntza lehentasuna errespetatzen eta etortzen den jendeari euren hizkuntzan erantzuten. Baku azkan inde, bizigazen eskualde euskaldunin eta euskeraz bizigazenetik, euskeraz lan etxeko hori izan da bultzatu azkune Zikautxo barrun euskera bultzatzea. Azkanengoko prozesu izan da, hausnarketa baten genuen Zikautxo barrun, zelan parte hartu gen Zikautxoko langile guzti, kontseilu soziala, rektora, zuzendaritza, bolondrezak, junginan beste enpresa batzuta eurak zelan euskera batzordik eta zelan lan zeben euskeri bultzatzeko ikustea, eta hortik urtezkun euskera batzordi izan bidela finkatute hon bidan gauza bat, ez dela junbir lotute ez pertsonai, ez inoi. Orduan pertsonak aldatute be, martxan ebili bidan gauza bat izan bidela, hortik etorri de, on gaur raunin dakauen euskera batzordin konposaketi. Izango dela lehendakarixe, zuzendaritza, errektora, kontseilu soziala, bolondrezak eta hori destakako neuke, azken gako morun edo garrantzitsuena morun azken aldixan.